Xantier luze baten bukaera ustaritzen. Duela 10 urte hasi eta gero, 932 bide departamentalaren obrak bururatu dira joan den astean. Enfin, depuis toutes ces longues années où on a été bloqué, où c'était compliqué, on n'en voyait jamais la fin. Ça fait longtemps qu'on attendait de pouvoir utiliser cette route correctement et sans danger surtout. Parce qu'avec les drames qu'il y a eu sur cette route, ça devenait dangereux de l'utiliser. Orain autoak bilegotan ibil daitezke zentzu bakoitzean, obrek beranta hartu zuten batez ere arruntzako zubia eta eraitzeko itzulgunearen artean, parte teknikoa 8,5 milioi euro gostatu duena eta departamentuak berriz abiatu zuena 2017an. Berzen txosak atxeman, ez da beti errex, departamentua handian da, zomait txosak akide dale behar, da berze batzuk berze tokietan, azkenean, estiki, atxeman dugu txosak lan horiek egiteko. Bidea largatu da, eta gero dugu zubiak berritu, eta urpasetzeak berritu, largatu. Ustaritze eta Baiona elkartzen dituen departamentala bide garrantzitsua da, egunero 20.000 ibilgailuk erabiltzen dute.